Bueno, nola hasi da urtia emanaldiekin? Oso ondo, ia esan. Oso ondo. Hor, nire herrin presentatu nun, diska. Bai. Eta, emaitza kristona izan zen. Netzako reto ondia zen, ze lehenengo aldia zen bakarrik jotzen una. Eta egia esan, netzako oso garrantzitsua. Oiza esan, zuzenekoa, horrenengoa, diska kalaretatu zenuna. Hoi da. Segunitan izan, nun izan zen hori, herrian bertan, Tolosan. Bai, Topiken. Topikeko areton, eta han urtarriako eta zazpi izan zen, eta han hasi izan nire ibilbidea bakarkako bezala, eta orduzkeo ja... Nola sentitu zina horrengo aldiz holtzan bakarrikan, beti taldiak intzadenien, nervioso. Nervioso, baina behar da baita, ez? Bai. Eta, guztua, ez? Oso ondo batea zen, eta oain, kontzertu kaidia atatzen, pixkanaka, eta baita nide estenategin, geroz da guztuago, ez? Geroz da erosogo, eta guztora. Bueno, eta bakarrikan jute zean nian, bai, banda bat bezala zera, bakarri zaude, antolamendua nola iten dezu? Horrea eraman behar dituzun, ez dakit? Instrumento eta katxarro eta asko eraman behar dituzu? Bai, desente emate ditut, Azkenen, pedalera espazio ontibua daukat, iaia, horren, eta hor dauzkat, pixka denetik, ez? Bomboa iten duen pedal bat, zapaltzezu, eta bombo bezala sonatzeu, gero pandereta baita, eta gero dauzkat, gitarrak bai akustikoa eta elektrikoa entxufatuta dena zehara, pedalera horta, eta iten detena lupak deitzeanak, ez? Diala grabatu zuzenean, nik hankakin emateio botoiai, eta grabatzen astea, orduan, igual ritmo bat itet, eta hoi errepikatzen astea. Eta hoi martxan lagatzezu. Eta beste baten behiak gutezea. Hoi da, eta gero beste zerbait grabatzen, o bajua, o dena batea jotzet, eta bestu itet, eta, piskat hola funtzionatzet, ez? Eta hoi da... Ona. Eta, adibidez, zenbat instrumentu, zenbat instrumentu aldituzu sartu abesti batian? Gorena etortzezean nian zenbat sartzeizkiozu. Ez dakit, azkenen, izango bateria, gero bajua, gitarra, batzutan ahotsak ere sartze ditut, ez dakit, bostola, segun abestia. Ni gaixo jartzea izen nian, de repente talde guztia gaixo jartzen, no? Bateria gaixo, gitarra gaixo, bajua gaixo, me cago en la man. Zine gaixo jarrik, Onda. Egia esan ikusiko zuen, gero entzungo dio eta goxatuko zuen, baina benetan. Ze ona. Bueno, hemen joko ikuken abestia geho, zenbat instrumentu sartuko isio adidez? Hor, da nahiko... abestia jokoetena gero da, justo Mare izena hona, nire alaba inio hona, eta da, nahiko berezian etzako, justo izan zen lehenengo abestia komposatu nuna, estilo hortan, ez? Eta, jotzen dut, bajuak behatzlodiakin jotzei ala, normalen, hola, pua berezi bat erabiltzea. Hori bajua esalda hola jotzen edo. Segun. Vale. Eta hemen, bajuak, akordek, eta melodia dena batea saiatuko nahi zuten. Bueno, eta leheno hasi gea kontzertuekin, urtarrilan hasi sinala, ondo zehola, baina udaberrian nola dator? Nola dazkazu hemendik aurreko kontzertuak? Bueno, bauzkat batzuk lotuta, justo bihar legorretan jotzet, legorretako antzokin. Bihar bertan, Bai, bihar. Adi lagunak. Legorreta inguruan ibili bertzatenak. Bai, eta gero maiatzen ere bauzkat, Oñati alden, Tolosan ere, Tolosan bluesen jogardet, eta, hain nahi lortzen. Ona, zorionak, Ander, xatik gana, batzutan hasti arrexa izate, baina hartzi eta jarraipena eukitzia. Horre, heldu bertako, ez da? Bai, ez da bat arrexa.